Arratsaldeon, Marina zara? Bai, neu naiz? Begira, zure iragarkia irakurri dut eta horregatik deitzen dut. Bai. Nik ordenagailu berria erosi dut duela gutxi, eta lehengoa saldu nahi dut. Ondo, eta nolakoa da? Eramangarria da, nahiko berria eta potentzia handikoa. Windows XP dauka, oso ondo funtzionatzen du. Zertarako behar duzu, lan egiteko? Bai, etxean lan egiteko behar dut. Eta monitorea nolakoa dauka? Nire ordenagailu zaharrak 15ko monitorea dauka, eta nik handiagoa behar dut. Bai, hau handiagoa da, 20koa. Ederto, aizu eta prezioa, zenbat eskatzen duzu? 300 euro eskatzen ditut. Garestia iruditzen zait, nik 200 euro dauzkat. Ez dakit, bakizu, hau oso ondo dago eta 200 euro gutxiegi da. Pentsatu egin beharko dut, eta 200 eta 250 euro ematen badizut zer iruditzen zaizu? Bueno, agian bai. Aizu, posible da ikustea? Zu non bizi zara, ni Gernikan bizi naiz. Ondo, nik Gernikan lan egiten dut, eta ordenagailua lantokian daukat. Pasatu hemendik eta ikusi. Ados, emadazu helbidea eta bihar bertan pasako naiz hortik. Bai, Zugatza kalea 22. Denda bada, goizeko 9:00 eguerdiko ordu batak arte irekita dago. Nahi duzunean etorri. Oso ondo, bihar arte. Bihar arte bai.